Ales txikitatik aritzen da zesta puntan aitona, aita, osabak, anaiak, lehengusuak denak. Aritu izan dira, edo ari dira, zesta puntan gurekin da Ales Goitiandia. Kaixo, Ales! Arratsaldeon! Ongi etorri. Ales, eta zuretzat zer da zesta punta? Isti, gure familia bentze tradizio bat, esalek derrigorra dela, gizonezkoentzako, danok zestalarisek, da, niri asko lagundu uzten deporte bat, da te asko zabaldu ustezena. Eta zu nola hasi zinen, zesta puntaren munduan? Hasi, ni jaizuna zenetik, nire haitxe por momentun profesionala zan, da nire lehengozuk eta naixa pesestaz jokatze ben, nire tiok eta behordune jokatzen ebizen, da txiki-txikitzetik zesti ikusten eguna. Eta beti izan duzu hain gustoko? Txikitzetik, bai, azken baten zure haitxe eta ikusten zor gure ereduk edo nire ereduk ikusten txoa zor jokatzen da, norbera pehasen nahi dauen, da naixa por jolastu eran, norbera jokatu nahi izaten da, bai, txikitzetik gustora. Pentsatzen dugu umetan asko gozatu duzula zesta puntarekin. Hauek, argazki hauek ezagutuko dituzu noski, hemen zure aita, aitona eta denak izango dira, ezta? Bai, biziozun jokatu izan da profesionalki horre Ameriketan eta Mexikon eta hainbeste lekotan, da gure familia danak izan diz estalarisek. Eta esan genezake zuretzat jokatzen hasi aurretik jolas bat ere bazela? Bai, txiki-txikitzetik gu zesta zibilizega, da horixe eta haitxe banin dabe, askotan jolastiarren frontora jute ginen, da hor txentretenitze egiten, frontoi jokatzen. Aipatu diguzu, zesta punta familia batekoa zarela, egingo diguzu alako krokiz laburpen bat, zeintzen eta zeintzarete gaur egun zesta puntalariak? Haman partetik, haitxitxe, gure haitxitxe Tomas izan zestalarixe, da eukizitzun hiru alaba. Horrek hiru alabak eskondu zin, hiru zestalariaz. Ara. Bat nire haitxe, eta nire haitxan beste hiruan haixape, zestalarisek. Da gero gu hiruan haixok zestalarisek, da nire tion bizemebe, zestalarisek. Eta profesionalki jokatu izan dute ez da, zure aurrekoek ere esan duzu? Bai, nire haitxe, tio bisek, haitxitxe, nire naixako momentu Ameriketan daz profesional jokatzen, beste lehengozu gointanian da hiruile jokatzen, da bai, Jonepe jokatu izan dugu profesionalki bai. Eta zesta, kirola bera nola iritsi zen zuen familiara? Nola hasi zen, esan dezagun lehenbizikoa atxitxe edo... Haitxitxe ez dakit zelan hasi zen, baina haitxitxe izan horra hasi zena, da haitxe bakit, haitxena naixi joakin, bera jokatze ban zestaz, da askotan ez eukitzen zeina zen zai hau, da haitxai eskatzen laguntzi, mesezi, eginaki lagundu da zaietat. Da haitxai golantxik hasi zen bera laguntzen, da hona izan, da motzien kontratu, eta golantxik juzan jokatzen. Hor dago zure aitona, zure haitxitxe? Bai, uxe da, bai. Hortxe ez da? Tomas. Bere ere gustora egongo da zuek ikusita? Egunero goten da, geuri begire, ensaio daneta, partido danak begire, anaixa, Ameriketan egoten dizinan, egoten da kapaze, ordenora telera konektaute da begire, zozer txartu indekun bezegizien hartzen da mugi, da segizien deitxu edo WhatsAppa idazten da, bai. Eta zu profesionalki noiz hasi zinen, Aleix? Nik 18 urtaz unitzen Danian, horre anaixa zarren ainak euen bertan Danian, da beran etxak unitzen bizizeta urte beterako. Da berez nik ikesin eban fizio, baina enitzen sartu karreran, da moztielez kontratu, urte bete bintzen, probeta jongo na. Eneuken ezer argi zer ikesi, da gero lortu neban, deportisti, goi-mailako deportisti zetiaren, lortu neban titulo modoko bat, da gero urrengo urtin, hortik sartu nintzen fizion, da nahitxe kontratu duki, erabaki neban, ikasketak importantiago dizela, eta orduan buelta hori nintzen, ikesteko. Hemen ikustitugu Ameriketako irudiak, ez da? Zer moduzko esperientzia izan zen? Ameriketa, izango zada bat, barriro juteko asmu dauket berta, bian aixape handaukaz, da berta juteko asmu dauket, da izan, onduen pasagoten sasoia, bertan Ameriketan izan da. Beraz, itzultzeko asmoa daukazu ikasketak amaitzen dituzunean, eta orain, nola kombinatzen dituzu, nola uztartzen dituzu ikasketak eta zesta? Justo lezaman nabil, praktiketan, eta goizitan alegintzena batzutan saio bat edo eitzen, edo entrenamento bat eitzen, eta gero ospitzelan hoie, da hor goizitan enbio bierra, orduan boin arratzalditan emikote entrenamentuk, da azte burutan beti ukitxogu partidon bat jokatu bidana. Gogo zaude ikasketak amaitu eta zestan zentratzeko? Bai, gogo asko ikasketak amaitzeko, da ia juteko Ameriketan, naixekin, da zentrauz estaz, da hortik bizizetako asmoz. Aurten, Winter Series txapelketan debutatu duzu? Bai. Eta zer moduz?
Nahi baino txartua, baina oso gustora. Ba, peni izen da, kala jo ginen, lehenengo partidu irabazi genuen, da gero bigarrenin lehenengo zeta bat gaitxik galdu genuen, da gero ja partidotik eupe urten genuen, da beste oso ondo jokatu gen, da gero azkenengo partidun desiditzezan gu pasau edo besti pasau, da nerbizuk eta pixkat gainetik pasauztien, da eurek irabazizkoen, da Egun berezia izan zen zuen Aitonaren-tzat, irudia ditugu, ikusi egingo dugu. Posi, bideo, Davide, oso ondo. Nintzako, oina arte, lehenengo zeta jokatu dau, fenomeno. Sake falta bat indau, beste eskure gotu banestantzen, tanto poletxe gehitzu, kostauek hiru bat, eta oso ondo, nintzako, hobeto ezin hasteko. Gauza kurioso bat, oindala errogeta, 19 urte jokatu naban amentsen bat. Gerniken, 63 zabaldu zano frontoian, 64 jokatu naban. Eta, pentsau, 19 urte patzaute neure logi jokatzen da, politxe. Ezin gehiago eskatu. Ez. Horrek postasuna ondixe moten dau. Nola ez, mila esker, Tomas. Zeuri, Tomas Goiogana, urte askoan estalari bikaina izana. Ze irudi politak, ez da Tomas Goiogana, eta berak esan duen bezala, ez da 59 urte eta gero, bere loba hor frontoi berean jokatzen ikusteak, berari gustatu zitzaion behintzat zure hasiera. Zuetzen duen oso konforme, baina bera gustora zegoen. Bai, txitxe beti egon hor gainen, txiki-txikitzetik, berak zaintzeskuzen zestak, berak ordete zitxun, beti izegu hor gainen, da beti disfruta bizen dauk guri jokatzen ikustiaz, da hor ikusi da, zelan emozioen dauzan hor beran pasauaz pentsetan eta emozioen notu. Familia artean ere jokatzen duzue? Bai, asko, larri. Bai? Baina lehiaketetan horrela tokatzen delako edo bestela? Bai, lehiaketetan toketen da, justo ni da nire lehengozu, urtebeteko diferentzisi daukeu, da gero nire erdikoan naixik eta beste lehengozupe, urtebeteko diferentzisi daukie, da alkarren kontra askotan ibiliga, batzutan alkarraz bebai, nik suerte ukin eban, da lehengozu asko nintzen 24 urte azpiku jokatza Mexikora, mundiala, eta irabazi genuen, da goza bat dolan familixako bataz txapela jaztezunin, goza bat izeten da, anaixiaz bebai, jokatu neban hor, txapelketa bat, eta kontran be, askotan jokatu izegu anaixian kontra, da lehengozuan kontra batez be, kontra asko. Esan diguzu zuen familian gizonak zaretela zestapuntalariak, neskarik ez? Ez, neskarik ez, animau, pentsetote big probau ben, azizin probetan, baina ez dut zientitu edo, baina itxi ben, segizien itxi ben. Esan diguzu partidetan zure aitarekin egotea gustatzen zaizula, han egotea gustatzen zaizula, zergatik? Egiz esan, hainbeste ukitxotxoa zorra albuntan, konsegu gemoten, da askotan favore barik kalte bitzen dabe. Gehiagi ez da? Larri, konsejo larri. Bako txagauza, desatezte hor batzutan, da jan norbera pezte jakitzen zerrein, orduan batzutan, hartu bizu erabakixe, bati egin kasu, da listo. Da haitxaz, konfeixantza asko dauke, eta haitxe goti guztea eta askotan. Aitona hor inguruan izatea, aite izatea, zuretzat, babesa ere izango dira, noski? Bai, konseguk sekulo esti falta, nire txin, bai. Da, bisekan ikusti animetan, da ulertzen da bene, pertsonak asko eskertzen dabe, bai. Zer da afizio familiarekin partekatzearen gauzarik onena, zuretzat? Onena? Egiz esan, konversazio faltak bintzet, sekulo ez dugu gitzen, bai. Plazer bat. Manu, zer diozu? Bai, begira, Alex, ni Euskadi Irratian jarduten naiz, eta nire lankide intzuten diet aste arte goizetan, bezperan sekulako jendetza egon dela Winter Seriesak ikusten Gernikan, ez da, eta frontoia bete egiten da. Galdetu nahi dizut, zein den horren esplikazioa zergatik lortu da hainbesteko arrakasta zen. Ja, akordatzen naiz, orain dela 10-15 urte joaten ginen Gernikara, urriko azken astelenean programa egitera Gernikara, eta esaten ziguten zestapuntalariek jende gutxi dabil, galzorian dago. Ze pasatu da? Zergatik horrelako iraultza, Alex? Horre telebizioek euki daue eragin handixe, eure pelagundin da bor Winterreko horre zirkuitun, da ni pentsot oitxe izan dela klabe. Telebistaren indarra, ez? Gero eraman enpresipe Kriston Bierra indau, da gentiera karri indau. Nire haitxitxek eta haitxek lehen astelenero jokatze ben Gerniken, 3 partido, hor honenak, da frontoi egutzik egote zan. Da nire ama pesaten dago, hori kanbizu berape, ez da bela ondo ulertzen zelan, emondan olako golpera. Kasi mirari bada, milagro bat. Milagro bat. Eskertute,
Holan segidu deixala. Segi dezala, ez? Holan segidu Sukarra, deixala. segi dezala, ez? Bai. Eta zure aitonak edo zure inguruko lagunek nola bizi dute aldaketa hau? Guk markina robentzet, zestita, pelotita beti ukizegu horre gainin, baina hoxe, asko harritxute gatu izenak, nire etxe guk izen di. Kriston partiduk lehen jokatze zinin hor, 3 partido, da frontoiek utzik ikustiaz, doin edonok ez, baina edonok frontoie beteta, flipantia. Bueno, ederra, oso historia politia kontatu diguzuna, orain bere familiako ohiturari eusten ari den beste lagun bat izango diogu etortzeko?